Etxea alokatzeko gezurrezko argazkiak ezagin dituzu interneten maili. Oraintxe heldu zaizu nahia bi asteren pasatzera. Nahia hasita, Iruna bertso sortziko dikian. Familian bakantzetat gu etorri gara. Etxe handi bat ikusi zen behar badan, dena ajosta hori koloretsu ara, enuen espero bainan aski polita da. Larai, laralai, laralai, aski polita da. Dena horita ajos gauza naturala, ilusio optiko bat izan duzu ala, entxeatu zazuta, gero ejan dezala, bainu gela antxuga pizina bezala, larai, laralai, laralai, pizina bezala. Gauzak deskubritzean, segunduz segundu, internet da etxean, baitira bi mundu, apainketa ez da grabe, zu egon seguru, prezioaren aldiz ikusi behar dugu, larai, laralai, laralai, ikusi behar dugu. Prezioa urzazu lehen zen gisara, beste den aldatu dut, bota begirada, jakuzia ere zagi nuen eder ara, saiatu nahi baduzu amatxirena da, larai, laralai, laralai, amatxirena da. Enituen espero etxearen ertzak, hiru aur baditugu argi ziren hitzak, eta beraz ez dut jo bat ere normaltzat, logela baka jori bost pertsonarentzat. Larai, laralai, laralai, bost pertsonarentzat. Familia handia zenik nik enuen uste, batek bost besteak bi, azkenak 6 urte, zure aurrek dituzte hainbeste bertute, elkar bizitza ere ikasiko dute, larai, laralai, laralai, ikasiko dute.